A ver. Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri World of Warships honetara, eta gaun estrategia aldatu egingo dugu. Kontuan izan da nabagaz apagatos agertzen diremen misio batzuk, eta lehenengo hirurak dira lortzea esperientzia basikoa tier boss eta bostik aurrerako itsasontziekin, eta ja besteak bataiak irabaztearekin soilik. Horregatik eroriko dugu New York, saiatzeko 3 helburu horiek lortzen, batez ere esperientzia gehiago izan dezan, eta bizkanaka tier handiagoko itsasontziak izan ditzagun. Beraz hori da apur bat esperientziarena. Baina ez daki zergatik ez da oso ondo entzuten partidena eta bar. Vale. Vale, entzuten da basu, baina entzuten da. Vale. Joango gara nahiko taktiko moduan. Eta gero, behin esperientzia puntu horiek lortzen ditugunean, ja zentratu algara jokatzen akatsukirekin errazago irabaz daitezkeen partidetan, baina alde txikitu egin zaituzte. Osa, gainera partidak irazi behar dituzu eta puntuak lortu. Eta, bueno, esango nuke iaren kontra jokatzea errazago izango litzatekela zentzu horreta. Kongo, Kirov, Langley. Horrek ezen nahi du handik badagoela hegazkin itsasontzia. Bueno, horrekin gure posizioa zelatu egin dugu. Eta horrekin gainera puntuak lortzen galtzen badugu ere, esperientzia hori lortuak izango ditugu. Batez ere kofreak eskuratzeko eta bar. Zagite emango diogun agian ez. Eta tier bosteko itsasontziekin borrokatu behar duzunez bai gizakien kontra eta batzutan boten kontra. Nahiago dut esperientzia hori lortu hasieran eta gero ja zentratu beste itsasontzi mota batzuetan.
Eman vuelta. Hemen da esperientzia lortu irabazi zen galdu. Hombre, irazten baduzu esperientzia gehiago lortuko duzu azkarrago. Gauza da lortu behar badituzu esaterako 200 esperientzia puntu eta lortzen badituzu 300 bigarren esperientzia puntuak irazteko izan behar badituzu 400 sobran izango zen dituzken 3 horiek ez liateke gehituko. Lortu behar duzu 200 puntu egiten dituzu 300 eta 100 puntu estra horiek urrengo behar dituzako 400enako ez dizu esertarako balio. Oso ondo, apur bat hori agian ez asko gustatzen. Gauzatxo batzuetarako behar baditut 200 puntu eta urrengorako 400 eta lortzen baditut 300 puntu, 1 puntu estra horiek bigarren txandarako ez gordetzea. Baina beno, jokoaren gauzak dire eta hor nila ez ezin dute sortzere egin. Eta apur bat sendatuko gara. Gaina horiek ezin dira sendatu. Ez hori gauza hona da guretzat. Akorasatuak sendatu daitezkenez zuzen bagoaz mingutxeago jasaten dut hori bai. Egales asko sufritzen dut. Bueno, orain joango gara pikutara. Urrengo batailara, ez dakit zenbat puntu esperientzia lortuko ditugun, baina beno. Pentsatu nahi dut, esperientzia puntu lortzen ditugu 200 esaterako, orain jogatzen dugun partidu urrengo txandarako balio izango zaigula. Baina ez nago bat ere ziur horreta. Hemen esaterako guztiak gara gizakiak eta gainera urpekuntziak daude. Beraz, sufritzera berriz ere, baina haren zaigu. Tier 6-an hasi gaitezenez operazioa jokatzen, ez daukagu beste aukerarik itxasontzi honekin partia nahikotxo jokatu behar izateko. Beste gizaki batzuen kontra.
Agian gure zonaldean egongo da beste urpekariontzio bat. Frogarik ez daukat, zalantzarik ere ez. Vale, handik bat dago. Vale. Orduan hortik gertu destruktore bat. Asmatu egin dugu. Baina ere sortapur bat izan dugu. Dagoeneko ez diogu minik egingo. Bale, gure Bale, hor pikutara joango dira. Joango gara eskumara mugitzen bizkanaga. Bueno. Gure eman behar diogu laguntza. Beste itxasontziei. Vale, akora esatua. Zan daiteke gora apur bat corner camping egiten dagoela. Bai, badakit detektatukan nagoela, baina beno. Hori berdin zaigo, hauek ezin dienezin datu hori puntu garrantzitsua da guretzat. Batek dio. Hain txarto ere dago, bale. Ba, zentratu gaitezen orain, ez gara hiltzen. Sortapur batekin. Vale, eman diogu. Joan egingo da. Urpeatu dugu.
Bale, badiru baietz. Haren jartzen gara berari begira aurrerantza eta min askorik ez genuke jaso beharko. Ondo egongo litzateke beste kruzeroak lagunduko baligute. Bale, laguntza dator. Honek ere puntuak emango dizkigu. Bi bat 0. Hakaka. Vale, beste submarino hor dago. Mugitu gara apur bat arantza. Bazen bera. Agian atzera. Kazi bada mugitzen.
水しています。Hor, esaterako. 対応完了しました。観測機警告、戦場に火災を確認。前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。Hau, esan daiteke nahiko galduta dagoela. Horreko bataian. Zer gertatu da? Irasin dugu. 2514. Horratik onagoaz. Misio eta jartzen du lehenengoa. Bigarrenerako behar dira 500 esperientzia puntu. Eta gero 1000. Jarraituko dugu New Yorkekin noski. Akatsuki hau da gero bukatzen duen misio hauek eraliko dugun itsasontzia tier 7koa. Vale, Seitzeiez. Jo, hemen zertzere ikusten. Gero idea dengo partida hasiz gero esperientzia eta diru gehiago lortzen direla, baina beno. A ver, ez dela zertzera ikusten.
Hemen asko ez dela ikusten. Ulertzen ez dudan zeratik atzu jaruk ez dagoen ingurua milakatzen abiadura handiagoarekin. Suposatzen dira destruktoreak dodetelako horretarako, etxaiak margotzeko eta barrau da, non dauden beste taldekideak aurkitzeko eta bar. Naroak arazatu bat, han beste bat. Oraingoz ez gaituzte ikusi, oraz mamuak izango bagina moduan gabiltza. Bale. Hor behintzat bi destruktore badaude. Zelatu dugu gure posizioa, erren zaigu. Gaur zera itxasontziak pizkanaka zuntzitze. Baldin eta heltzen baldin magara. Gutxigatik libratu gara. Desonaldea oso ongi baiztua dago. Ies egiten dugun bitartean destruktore batek ikusi nau. Ez gara heltzen horrarte. Ezen izan gaituzte ikusi handik. Gazkin bat.
Angikurt. Mentzat, misia hauetan ez dugu erazi behar. Soilik puntuak lortu. 観測機起動中 Oi, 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 oi. Orain bai. Bai. Horrek agian ez nahi du. Eta kontenedore berri bat izan aldugula. A ver, hemen. Doakoa bada. Asko zero beto guret. Jongora honekin berriz ere. Ez dakit zenbat puntu lortuko ditugu bestearekin. Hala ere, bada espada biekin joatzen badu asko zero beto eta horra lortzen dugu esperientza puntu gehiago. ARP Kongo itxasontzi berezia, bueno, bai, joiek dira diru berezi batekin, jokoak ematen dizkizun diru berezi batekin erosi aldiren itxasontziak. Izan dezakezu Kongo normala eta izan dezakezu ARP ere Kongo.
Hori da, kolorintzoiek dituen izango litzateke kongo hori. Mugituko gara burro bat. Gero ere, subatzen dut kankoleren kolaborazioak izango dituela beste gauzatxo batzuk eta bar. Heltzen gara ez du ikusten erdian dauden mendiengatik. Eta esaten den moduan partida guztiak ez dira berdin. Hor gaine eskuta daitezke eta momentu baten non dauden ez jakin. Eta esmatzeko garaian pasaiagoa sortatzen da. Gaina destruktoreak nahiko askarrak direnez mugitzen eta bar. Bueno. Partidak eta partidak daude. Zuitzan dezakezu itxasuntzerik astunena edo potentzia indarra handiagoa duena, hau da, kainoien kalibrea oso handia izatea eta bar, eta gero zure taldekideak zu bezain abiak ez badira, galtzen dira gauzatxoak. Zen dut hemen, ere taldearen abiliziaren arabera irabazi dezakezu edo galdu. Oso honesan zaitezke eta ondo joatzen duten beste batzuekin etxai sekulako mine eman, edo oso nazara eta tokatzen ezkizu taldekideak ez dira inoenak, eta orduan joaten dira pikutara. Horak arrasatuat dago, baina mendi bat doka guardian. Beraz ez dugu munizioa alperri galduk. Joder. Beste aldean daude.
Bueno. Akorazatu asuntzitu gunez daukagoen puntoko errenta, baina edozein momentutan joan daiteke pikutara. Bale, ezin direnak sendatu. Hori esaterako. Bat ematen badigu posik. Baina ezin badira sendatu. Zuntziten badu guretzat oso ona izango da. Eta zu eragin diogu. Zutik salbatu daiteke. Epa. Ea suntzitzen dugu. Ematen badiogun. Bueno. Vale, gaskin untzia handik dago. Vale, falta da destruktore bat, orak arasatua eta hegazkin itsasontzia. Hor dagoela esatuko gora guztiarekin ematen. Mintzat bakidu gunon dagoen. Vale, zu eragin diogu. Gure gaskin ontzia momentuz. Vale, hor dago destruktorea. Hori gatzen batu guarditik, esango genuke bataia erdira zita daukagula. Oso tentagarria da, aldi berean. Hor, destruktore bat daukagu. Min asko egin dezaken destruktore bat daukagu.
Bai, destruktore non dago. Ez dut ikusten. Vale. 攻撃目標の座標を指定する。前方に魚雷確認。 Suntzitu dugu. 敵空母を撃沈。 前方に魚雷確認。前方から魚雷接近。船体に亀裂が。進水が止まりません。左舷に魚雷確認。我が軍が優勢になりました。 対応完了しました。A ver. Horra agian. Ya digo, tenga el horti, bueno. Hau puntuengatik. Irasi beharko genuke. Gaina besteari bizitza askorik ez zaio falta. Gaina gaskin untzia. Bombak botatzen goitik. Sekurako lanen marko luke berak, badago. Vale, esperientzia basikoaren hartu dugu. Vale, hartu dugu 8.000 esperientzia basiko. Gero 8.000 puntu basiko hori. Azterekoa izango litzateke 3.000 puntu esperientzia basikoa. Bos eta 10 punturekin eta hemen izan beharko dira partidak irazten duzun bakoitzean lortutako esperientzia hemen gehitzen da. Eta horrelako zeo zer, beraz orain. Joan gara momentu baten horna. Estatu batuak. A ver. 15.000 esperientzia.
Jarri dezakegu hau. Nahiko garestia da hori, eta orain joango gara. Ona, operazioa. Akatsukirekin. Gatuko duzen bat esperientzia ditu. Behar dugu esperientzia pila bat 8. nivelela heltzeko, beraz jokatuko dugu orain. Baina, bueno, hori da aste bat dugu soilik gauza horiek egiteko. Beraz, pazientziarekin lortzen da. Baina, karo, irazi behar dituzu partida guztiak. Ez dizu partidak eta gero esperientzia beratzen joaten da. Baina, karo, gauza da tier 5 aurrerako itxasontziak izan behar direla. Uepa. Vale. Hemen zurtzi baitu guzi itxasontzi iesingo duten zenbait itxasontzi eta 18 instalazio. Eta gero zonalde batetik ies egin eta izan ez gero ez dakizen bat itxasontzi urperatu. Baina, bueno, hori egiten ez bada ere itxasontzik ies egita lortzen badute, nahikoa da. Eta gero 8.000 punturen hori bataiak irabazten eta galtzen ere pizkanaka batzen jaten da. Eta partida jokatzen ditut printzipioz errazagoak direlako irabazten, baina tier 6-tik 8-irako itxasontziak erabili behar direnez galtzeko aukerak ere badaude. Osea, ez gutxi etzi hemen agertzen den inteligentzia artifiziala. Oro hartu behar da kruzero bat, destruktore bat eta korazatu bat eskuin agaletik, kruzeroa gure aurrean. Beraz guazen mank. Hor itxasontzi bat urruti. Eta horrein txuek etzen bazaten nire bidetik baduzkagu horbi itxasontzi polit apur bat torpedoak bota alizateko eta bar. Baldin eta erditik kentzea baldin badira botako ditugu estela gauzatza askorik ere izango dugu egin. Claro. Bota barzen dituen zuk, ez? Eta niri zozoak beleari burbelt. Joan zente zu pikutara.
Bueno, baituko zaitut. Beste aukerarik ez daukadalako. Baina bihotzez gorroto zaitut. Enduko zer erditik, galatxo. Eta jango du. Kanpora. Buelta erdia. Ja, torpedoak botatzen zuei gure etxai berdin zaie. Gauza da horbiak horazatu daudela bat. Portuan dago geldirik, baina urrultzen bazara azten da tiroak egiten. Normala denez. Bueno. Gero hemen behin gertatu zitzaidan helburua zen ihes egitea eta jendea ja irutsasontzirekin azkenengo hirurak euden eta joan beharrean ihes egin behar genuen tokira bat geldi zuten itxaroten, akatu egin zuten eta galdu genuen partida. Osea, jendeak ez du lertzen dagoela bete behar bat eta gero bigarren mailako beter behar bat egiten ez baduzu ere irabazi egiten duzula. Eta orain torpedoak ez dutelako beste itxasontzientan gura aliatu eminik egiten. Baina lehen nahi gabe zuntzitu altzen nuen zure aliatu zen taldekide bat. Rizuek zuzen dut erabiltzea torpedorik zertarakoa. Gero tiro egiten duzu eta pikutera bidaltzen zaituzte. Hor gatu den moduan. Katalunia. Gauza da tier bosteko itxasontzia tier bost eta gorako itxasontziak din badituzu. Orain nola esango da orain txero datorrenean
edo Gabonetan edo Gubi herrietan ez nago orain ziur, ematen jokak ematen dituela itxasontzi bakoitzeko kontenedore bat. Bueno, gehiago agian Bayer. Nuremberg kruzeroa denez enbester ez duzu sufrituko. Eta joaten bagara zuzenean pikuta eta listo. Osea, zuntzitzen du Nuremberg eta Bayern, eta gero joaten bagara estrakzio puntura eta beste bigarren mailako gauzarak egiten ez baitugu. Furi eta Dono zuntzitu eta abar. Egin barreko lehen mailako eginkizuna. Marzara, hor ingura dagoen zonaldera, partidera azteko. Bai, beste egiten baituzu ere, esperientzia gehiago lortzen duzu nahi duguna, partidak irabazi. Eta lortzen dugun esperientziako buru hori naiz eta gutxi izan lortzea. Helburua bete eta pikutara. Baina batzutan jendeak horrelako gauzak ez dituzu lertzen. Hiru gaude, iaz egiten badugu, eta gauza da itxasontziak egon behar direla erdibizirik. Nazi, kilometrotara ez nahi zeltz. Baina egin dezakeguna da pantalla bat egin eta orduan guri jotzeko aukerak jaitziko lirateke pila bat. Igeko, batzutan batzatzen du eta korazatuk ez da itela daukatela sendatzeko baliabideak eta bar. Edo agin ez digut ematen, ni torpedoekin ematen badiot ni potxik. Ez telere ez da zertze hori gertatzen. Ez torpedoek zero patatero. Vale, handago Fubuki. Eta Fubuki bakaso honetan ez ditugu gehiegi maite. Helduko dira. Fugukiri emango diogu ez. A ver.
Bale, egiten du mina, baina ez lehen. Torpedoi guztiak egingo baliote mina. Korazatuak lagundu zonalde honetan mesedez. Eta hasi dugu. A ver, ez dugu nahi. Mila... Vale. Ea nola egiten duen kalkuluak honek. Vale, 1000 lortu behar ditugu eta gero 1500. Eta hemen lortu 3000 puntu 4000 eta 5000. Hau lortzea errezagoa da. Ba, jarraituko dugu. Bismarck, vale. Tier 6, tier 8. Ja tier bederatzikoetan ja jugatu duzu beste gizaki batzuen kontra. Ongo litzateke mapa modu hauek tier guztietarako itxasontziak egotea. Vale. Hau nahiko horretu dudan mapa horietakoa da. Batez ere Oregon oldiren etxaien gatik. Gero ikusiko dut dira 1989 gorako esperientzia gotzen den partida hau irabaziz edo galduz. Hombre, noski helburua beti irazta izango da. Zalantzari gabe. Benetan, sartu behar nire itxasontziak batzutan sartzen dire zure bidean. Da, claro, zor... grazia handirik ez dizu egiten. Baten badugu bat. Bueno, berdin da, gauza da jaztea. Puntuena. Gehiagire zegoa sola. Agian atzekoari ez dakit. Ja. Pasen hemendik. Ja, maizkida zu puntu horiek. Ba ez.
Eski ikutu egin zaitutxo. Hor tiras gaudenez ez dakizu eman diezuna, orain bai. Orain apur bat itxarren behar da. Orain itxasontzia konpondu behar dutelako apur bat. Gauza da itxasontzia babestea eta horretarako zu itxasontzia zuntzitu behar bada helburua betetzeko esaterako orduan egiten da eta listo. Hau ez da beste gizaki batzuen kontra inozoren egiten baduzu eta zuntzitzen bazaituzte galtzeko aukerak dituzula ez hemen zendu barreko itxasontzia da honako hau eta itxasontzia urbatzen baduzu galtzen duzu zuzenean. Ruanekin behintzatako arasatu badenez laguntza gehiago ematen dizu. Ja, gero torpedoak eta denboraren kontu guzti ez dut oso ondo ulertzen. Ez dakit helduko diren, itxasuntza zutxita aurretik, baina egiten diogu guztia, gure etxat oso, nada. Bueno. A ver. Geldituko gara. Eta kea jarriko dugu hemen gure itxasontziak ez ikusteko eta bar gu sendatu behar garelako. Ez, baina korazatuen eta jende ez dela sendatzen hori nahiko. Hango nuke batzutan nahi tegen dute horrelako zer, baina terrolak egoteko nalako partidatan sentitzen du mena joan zaitezte pikutara.
Hore hegazkinen gatiko aesteko. Eta gu hemen gure helburua aesteko. Izan dudan moduan helburua lortzeko gure itsasontzia joan behar bada pikutara joan dadia. Hala, pikutara. Urrengo batailara. Ez dakigun nesa oso gertatuko den, hobeto jarraitzen badu aurrera. A ber, zenbo bate batzen gero dizpeo dut, berdina izatea. Egida! Beno. Onartu ezaketola garroa etxerako animalia moduan. Seguimos lau, hiru, bi bat. Horrela zehose asmatzen dugun. Hauza da gero hortik batzuk ere etorriko direla. Epa. Bat, zontzitu dugu. Dago txarto. Entzat noizean behin ematen dugu torpedoekin zehozer. Egia esan da ez nuen espero hori lortzea. Ni frantzez ez dakit.
A ber, mesedez, kendu erditik. エンジンブースト始動 左舷に魚雷確認 Oh. 味方の被害が拡大しています Oh, bisuntzitu ditugu. A ber, ez da gizakien kontra, baina beno. Claro, torpedo. No le izango da naiz. Abiadura, bizien aurrera. Beraz, Amerikarra izateko beharko dugu. Oh. Aha. Epa. Utzi bakean, Epa. Beste bati eman diogu. Bueno, izatez printzipioz itxasontzi mota hauek torpederoak dira. Gauza da, zuntzitu behar ditugula. Bos itxasontzi horiek. Izate, zuntzitzen baitugu bostak eta itxasontzi horietako batzuk joaten badira pikutara, heltzen badira helburura, partida irabazita genuke. Ez dakit helduko naizen nola ez. A ver, aurrekoa. Wow! Esan nuke hemen sentatzen duela nahi duen moduan. Jarraituko dugu. Horrela ere praktikatzen dugu itxasontzi mota hauekin.
Berriro lehendaiziko misioa moduan. Ez horra ez. Joango gara horra. Ea noiz agertzen diren. Benetan torpedoak botako nituen momentuan sartu bat zer erdian. Osea, ero, gatik gorrotatzen ditudan hemen kinkiak. Bueno, kinkiak ez, osea, erdian jartzen direnak. Ditu dalako tirori. Bota. Ez torpedori jartzen dira erdian, madarikatuak hori ez da zure funtzioan, funtzioa da torpedoak eta bar botatzea. Vale, vas a... maketak izango balira moduan. Así unas... Ay. A ver, sendat... Hobe duzu hemen gelditu da sendatzea. Bueno, batzuk ez dute sendatu nahi. A ver, nuen berpikutara. Hori mugitzagatik.
nahiko argi zegoen. Itxaron beharrean hemen apur bat ez, joango naiz voltatzen batera, ia segartatzen den. Pumba! Pikutara. Kansas. Hori itxaron zenuen. Hau gertu arte sendatzeko, baina ez joan berzin buelta bat ematera. Gainera ezin zarelako sendatu. Haupai. Ni ez dudala esertzu ere egin. Printzipioz hor egon beharko litzateke nahiko abestua egin dugunke pantailaren gatik. Tirpitz. Azkenengo zatia kontuz ez basoa dauk sekulako. No esango genuke torpedo festa. Agian joan beharko gero fusorekin agian.
Vale, verás, Shogaku. Eta hor geldituko dezak izan bat denbora. Eskerrak ikusi zaitudan. Bueno, bentsat hemen siga sendatzen. Ez asko baina zer baino gehiago. Nizu miyako. Oh! Ez dugu emango. A ver, sorte daukagun. Itxaron. Eta hori bat ondoratu dugula. Kaka. Ai. A ver, naizela bat ere fidatzen. Ya basta un punto.
3000 puntu. Vale. Hartuko dugu Nagato. Ezen nahi genu. Bueno, ez. Horrela datzen dugu apur bat. Hermes. Bai. Hau da azkenengo zatia oso gorra dena. Ashitaka korazatua. Brandenburg bai, nire bai, pobeda egazkin itxasontzia. Bazen apur bat aurrera. Hauetako baten bukatza lortzen dugu. Azkenengoa. Bai. Vale. Denbora apur bat behintzat irazi dugu. Vale, Ashitaka beste akorazatu bat da. Bai, gu ez gara akorazaturik azkarrenak. Bueno, bagian sorta apur batekin baten diogu. Tximistak. Bueno. Helburua da akorazatu hori babestea. A ver. Hemen gertatzen ari. Beti nago saltza hauetan guztietan benetan libratuko gara. Libratu gara kasualitatez gainera. Bai, guazen ekaitz barrura. Au.
Hala, guazeman. Gauza ez dago estrukturarik, beraz ezin dugu egin taktika hori azken momentuan kea botatzearena. Hor beti. Zeterekin urbitu gaitezke tiroa jakiteko eman diogu nola ez etzaiari. Vale, torpedoak atzetik. Vale, minutu bat eta erdi. Baina hori izandatu gara, bere ere bai. Ea minutu batean zenbat sendatzen garen. Nahi, kotxe sendatuko gara. Ja. Epa. Ah, vale. Ez gara hiltzen. Guazeman. Bueno, orengo ez talde guztia gaude, beraz hori oso ona.
A ver, baina defendatu behar dugun itsasontzia, mesedez. Benetan. Instruktorekin jartzen zela aurrean, egiten duzu kearen eraso horietako bat, eta babesten duzu itsasontzia. Gauzador egongo dela torpedo festa paregabea. Bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, zero. Adler. Mugitzen ari da. Bale, galdugu itsasontzi bat. Hori berdin zaigu. Bale. Ez da berrezkoa. A ber. Mesedez zuntzitu behar dira horiek. Zuntzitu behar dira horiek. Zuntzitu behar dira horiek. Torpedo festa zuntzitu beharra daukagu. Torpedo festaren ez duzu ulertzen, ez? Bale, galduko dugu. Galduko dugu zergaitik, torpedoen gatik. Torpedo festen gatik galduko dugu. Nago ni bain ziur.
lortu du batzutan, zonalde honetan galtza nahiko ohikoa da. Vale. 800 puntu soilik. Vale. Orain nator. Afaltzera noa.
La vueltan maiz eta jarraitu ezagun. Amagirekin. Ze partia tokatzen zaigun. Vale. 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 Mugimendua. Arrantza. Eta gero denbora kontua da, bale. Hemen asko sufritu dezakegu. Vale. Hori zaigu gehiagia sola. Tirpitz Odin. Usa hemendik ateratzen dela itsasontzi bat. Agian ez diogu emango. Bueno, agian ez diogu emango. Denbora ez dugu kalkulatu oso ondo, baina libarren zaio. Bueno, entzat erradego apur bat. Lau minutu azkinak heltzeko.
Vale, hori pikutara doa. Beste bat falta da. Ea noiz ateratzen den. Benetan ez dela aterako. 自動航行に切り替えます。 Pasen portua estera. Bueno, datos. Nada, galdu dugu ja santze bat. Vale. Orain bederatzi minutu. Ja noiz ateratzen den denborarena. Vale. Vale, bederatzi minutu eta erdi. Orain berri txarrak esaten den moduan bizialdi eraun, bizialdi eraun.
Horretik basorra. Ea lortzen dugun apur bat zuntzitzea. Saiatuko gara alik eta min gehienak egiten. Hala, orain bai, guazen onantza. Guztiak zuntzitu ditugu. Jork saiatu joaten sendatzera. Sendatzera joango zara, ezta? A ber, ni ez dut gauza hauek ulertzen. Joan zaite sendatzera. Destruktor akorazatuak apurtuat gehiago irautea gauza bat da, baina eske zu gainera ez daukazu sendatzeko baliabiderik txo. Destruktoreak akatu 8 kilometrotara. Ez diogu emango tira. Saiatzearren. Zaten du gaina kontseilu moduan joko honetan, hemen sendatu alba dira destruktoreak eta kruzeroak, sendatu daitezela. Nora doa? Honetan.
対応完了しました。 Vale, York, o sea, casi os game gabe, Vale, va Juan su rollo era. Ai, niri purde abiatzen daude denbora guztian. 戦場に火災を確認。 自動航行に切り替えます。 Ja, jendea sendatzearen hori ja... Ez dut ulertzen, ez dut inoiz ulertuko. 手動航行に切り替えます。 Ez, benetan, jendea sendatzeare... Benetan, osea, jendea trolleatzera etorri dauna, ara. 右舷から魚雷接近。 自動航行に切り替えます。 対応完了しました。 Nago, saiatzen heltzera horra. 戦場に火災を確認。 Este kontenedore bat. Ja, vale. Jendea sendatzera zehatzaren aia hori beste momentu baterako. Narai. Vale. Zergatik galde dituzte bi unitate. Ez, jendea zertan dabil hor. Osea... Bueno. Ai.
発見した。目標を撃破せよ。自動航行に切り替えます。手動航行に切り替えます。警戒せよ。敵の輸送船団を撃墜した。敵輸送船団を撃墜せよ。戦場に火災を確認。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。輸送船団を防衛せよ。前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。敵駆逐艦の撃沈を確認。
告戦場に火災を確認。撃墜されました。対応完了しました。敵輸送センターを殲滅した。自動航行に切り替えます。 Vale, helburua lortuta. Hiru hondoratuta. Ziudadela bat. 16 penetrazio. Orain sendatzera. Galditu gainera bi kruzero, bat hemen. Beste ez dakit non. Eskerrak hegazkin ontzia daukagun. Baina ez du merezin beste urreratzea zen otortik. Bueno, gertu daiteke ona. Eta horrela ongo da, hau ja libre dagonean, zonalde babestuago batean erazotzeko arazorik izan gabe. Bale, suntzitu beharko ditugu itxasontzi guztiak. Bai, hor nahiko bestua dago. Eta horren joango gara laguntza pur bat ematera. Vale. Horrengoz bestiru. Baina korazatu. Benetan. Ezin da zuri ideia. Ez dut ulertzen. Vale, joango gara hori estera. Hegazkin nintzea izan daiteke partida honen jokalari garrantzitsuena. Beraz, babestu behar dugu gure bizitzarekin. Eta sentatzea guregan hegazkin ontzian izan ezik.
Venga. Ahora es de Jurásico. Vale, sonaldua ez dugu. Mezu ikusten. Oh. Ez gureak egin du. Itxasun txipia falta dira. Itxasun txipia falta dira. Ai, galduta dago.
Bueno, topatzen zuten bitartean, bueno, agian denbora batik ez dugu irasiko. Denbora izango da hemen salatuko gaituena. Eta aurreko partidan bai ez dakigula irasi dugun ala ez. Bueno. Ezinezkoa da. Meretzi, sortzi, zazpi. Bueno, ezinezkoa zen. A ver. Nita de zenbat diru. Bueno. Hemen hasi dugu. Fusorekin joango gara. Gara hartzen dugun behintzat hori. Newport. Ez dut asko goko hau, baina beno. Dezen hemen agertzen delako Yamato, zu Yamatorekin dezen duzu jogatu. Hala, guazen horra. Bederatzi minutuako oso luzeak egiten dira, batzutan. Eta luzeagoak agertzen bada hor Gunkan edo Yamato. Ay, Carlos Martel.
Esango nuke direla kruzeroak. Ui. Es el duco. Hmm. 手動航行に切り替えます。 Reinatzera. Vale. Atzera. Oto. Esango nuke apurro dorrotu zaitugula. Bai. Basatu dago iti, vale. Joe, primeran. Baina zua ezin du torpedorik bota ongi. No zer da. Oso askar hasi direla, txo. Vale, horra. Hagen ez digu emango. Hau ba. Kongo. Noski jarri gara posesio honetan. Baina hemen egale ematen badiegu gorko, txarto goaz.
Ia eusten diogun, 2 minutu luze, 2 minutu terdi oso luze izango dira. Baina gure egin beharra da. Hori berdin zait. Agur. Jarraitu ezagun. Torpedoa gorrotu ditut. Hermes. Hala guazen. Ahora esta aldera.
Benetan, ez eunkan beste biderik. Arrantza jateko. Bueno, zer egitar hortu dugu. Henden bendizat gazten da. Gorro ditut. Mugitu gara apur bat.
Bazeman, gapur bat sendatzera. Minutu bat eta piko hemen babesean. Beraz, momentu honetan apur bat erlasatuta gaude. Itxasentxe bat dugu. Gu bentsa sendatu gara. Hala, zu festa zuretzat. Hemen ondorik ez dugu jaso.
A ber orain. A ver. Vale, jarraitu ezagun hemen kaina ematen. Bueno, hasi dugu. Vale, teren guazen kontenadoreak irekitzera. A ver. Ez dago txarto. A ver. Ikatzu gehiago. Vale. A ver. Libra gehiagireun. Vale, tipita pataka. Bueno. A ver, tikitaka. Gehi berreun, bueno. Oie, gere joan behar gara lortzen pizkanaka. Esperientzia gehiagireun. Gehiagireun. Wow. Bale, orain ikurriñak. Orain.
Orain, eta azkenengoa. Ez dago txart. Hemen... Berronda 28.000. Bueno, azkago falta da, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela, turrengoan gehiago, agur.